Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: hauteskunde, izena, pluralean erabili ohi da. Karguak eta bereziki herriaren ordezkari eta mandatariak hautatzeko botazioa. Erlazionatutako hiztegia, hauteskunde barrutia eta hauteskunde maila. Hauteskunde modu asko dago alderdi teknikoari dagokionez, eta estatuan estatuko aldaerak dituzte hauteskundeak egiteko arauek. Gauza bera gertatzen da ordezkaritza moduari dagokionez. Demokrazia parlamentarioak berak bi ganbara antolatu ohi ditu maiz, goiko ganbara eta beheko ganbara, bata bestearen osagarriez baina murrizgarri direla maiz. Boto emateko eskubidea ez da unibertsala izan, historian zehar, herri xeheak ez du eskubide handirik izan bere ordezkariak hautatzeko. Emakumezkoek bestalde, borroka gogorra eraman behar izan duten mendebaldean hauteskundeetan botoa eman alizateko eskubidea hartu arte. Erresuma Batuan, 1903an, Emmeline Pankhurstek emakumeen boto eskubidearen aldeko kanpaina areagotu eta gogortu egin zuen. Hainbat mitin, aldarrikapen, manifestazio eta txiloketaren ondoren, 1917an, gobernuak botoa emateko eskubidea aitortu zien 30 urtetik goragoko emakume gurasoei. Handik 11 urtera baino, ez zuen aitortuko Erresuma Batuak emakumeen eskubide unibertsala hauteskundetan boto emaile izateko. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu hauteskunde hitzarentzat: bozketa, elekzio, boz, bozaldi, hautaldi. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Berrian irakurritako garai berri baterako bozak artikulutik, atera dugu ondorengo esaldia gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Hauteskunde aritmetika utzetatik haratago ordea, bestelako garrantzia dute gaurko hauteskundeek.